pelikuluak egin ditut publiko moduan, eta espero dut jendeari gustatzean publiko nahi zenago, eta egiten dut gustatuko litzatekeena ikustea. Eta, ez dakizu estrenatzen den arte, baina, festivaletan eta ondo jonda, arrela polita, beraz, lasai. Ea orain, lasai urduri, baina pixat lasaio. Eta orain, aretotan, arrela berdina egan. Nik ez nuen espero, bizitzasekoa ez zen nahiko fuertea, alucinantea. Ere bai da nire lehenengo pelikula, baina benetan arrela oso beroa izan zen eta ez nuen espero. Baina, beroa nik ez da. Gerarmerren egon zen, Frantzian, horrein Glasgow eragoaz, eta horrein este festival internazionalak falta dira. Eta berez, nahizetan, oso lokala izan kontatzen dugun, euskal mitologiaren kontua, euskal herriko historia eta oso unibertsalak dira pelikulak kontatzen dituen gauzak, ez? Daukan berez, intentzioa da hori, guztiz internazional izatea. Nik uste dut existitzen dela da publiko bat, fantastiko zalea dena, historia zalea dena, guk euke Juego de Tronos, Vikingos eta guztiak ikuste ditugun bezala, justo pentsatzen dut publiko hori gerturatu daitekela beste herrialde batzuetan iratira. Ikertzen ari naiz. Nola heldu naiteke errementeriara? Garbitokira heltzean hartu egizu, eskerretara don bidea. Gero segi errekari, basoan ondotik. Baina asti ibili. Toki hartan teabroak izi da. 2 urteren ondorentzontz denboraldiari hasiera eman diote neurri murriztailerik gabe azkartzako Trebiñu Sagardotegia anfitroia izan da, eta Arabako Fruituzain eta Sagardogile elkarteak keinu bat egin dio zinemari eta kulturari. Paul Urquijo... Urduritasunez, pixkat lotxa pixkat batekin, ze azkenean, ni hemen naiz inor. Zuzendariak adierazi duenez, ore bat izan da Arabako txotx denboraldiari hasiera ematea. Ore bat, plazer handiarekin. Ni sagardozale handia naiz, konbitea jasotzea sekulako zirrara egin zidan. Tradiziotik eta euskaratik eta herritik jaso dudana partekatu egiten dut zinemaren bitartez, sagardotegietan nero lan egiten duen jendeak tradiziotik eskaintzen digun esperientzia izugarri eta eder hauen arteko besarka da. Gaurkoan Euskal Herrian modan dagoen zinema zuzendariarekin egongo gara. Errementari filma ere zuzendu zuen. Horainik ez dakizu falta? Irati filma zuzendu zuen. Baina bize, Paul Urquijo. Zuk ustezu famatu ezabela? Ez. Zeraitik ez. Zuri izena entzuten da? Ez dut hori sinistu nahi, zerzatik guztatzen ez dakit. Pelikula bat egiteko edo sortzik, zer da gehien guzteko batzuna? Nik beti esaten dut, nentzako nire pelikulak exorcismo baten moduak diela. Ez, barrondozkan demonio eta mamu guztiak, pixat, atera eta forma bat eman da, kanpoan utzi eta horrela biure. Eta noiz ikusi duzu zeure gure aktore moduen? Egin ditut gauzak, baina ez lagunekin tontakeriak egiten da gure absurdoak, baina ez, ni nahiago kamera atzen. Zure pelikularen baten agartuko zinean, momentu zure baten... Igual hiltzen.
norbait ditzen nago, baina igual komedia izango balitz. Zetan fijetan zara aktore baten, zure pelikularako izateko aktore batetan? Indarra, beti normalean fisikoa, ze normalean lokatzea bultzatzen ditut, eta nire barbajen izaten dira oso fisikoak eta oso gaineroak hori diote, eta askotan fisikoki indartsu izatea. Horrek ez du izan nahi fuerte edo mazauak edo muskulatuak egon behar diren, baizik eta indartsuak eta bai psikologikoki, bai fisikoki. Ezagutu zaituzten lekuetan, zekiten manoiz kalituko zaren da nomak zautzen, Paul, edo, esperientzia edo lekurik arraroan inkomoduena, zer izan da? El Valle de los Caídos ondoan dagoen leku hau, el Escorial, aurreko duela gutxi joan ginen hor bizitan hortik turismo iluna egiten, eta hor, el Escorialen taberna batean mutiko bat hori zitzaion, pues Paul Urquijo, el Ermentari, quiero ver ir eta el Escorial, hemen. Edo duk bideoz jarraitzaile. Zenbat zinematan ikusi izango dugu irati? Gutxi gora bera, oine? Nik uste egun bat aldera hasiko garela, eta gero jendea zinemara joaten den, eta hori handitu egiten den. Espero dugu, emakumeek pisu bat dekien mitologizean. Eta zergaitzik uste duzu historian ez dekiela inbesteko garrantzen izan. Mitologizen bai, amari eta bat, baina historian aldiz kritikizionezkoako handia. Igual mitologian hainbeste potere daukate, igual errealitatean beldurra diegula, izan dietela gizonezkoak eta igual poterea kentzeko beldur horrekin, igual atendu egin dira, eskerrak geroz eta hori gutxiagoak. Pelikularako erabilien izan duzun komik izan diraten, zegaitzik erabaki zen duen Mari pertsonaitzeri justo botere izan mote komik izan emoten dana baino? Niretzako eskaba aukera izugarria zen, justo euskal mitologiari buruz hitz egiten banago, justo euskal mitologiak daukan altxorrik eder eta poteretsuena Mari da, ez? Dala, ama jainkosa preindoeuropear arraren fosil viviente bat, ez? Dauzka, Kristo aurretik 8.000 urte baino lehen Europa zaharrean gurtzen zitzaion jainkosa ama horren aztarna da, ez? Eta niretzako, euskal mitologiak dauan gauzai poteretsuena, eta niretzako hori eta aukera handia zen hau bera gurtzeko pelikula batean. Irati filmen non hork ikusibiko bagan, nor izango za? Nor izango za hori pertsonia? Edo enor. Handuzu esan zuna, errebie, Ez da enez bat ere mitomanoak kasu horretan. Gustatuko leitzerak hori, alik eta jende gehien. Eta zuretzat irati pelikula dagoen eszenarik honena? Ez du bilerren barik? Azken planoa. Eta ez dut egin bestu da, niretzako azken planoa da pelikularen brotxean. Eta anekdotarik barreratzen edo handizien da horre errodoinen? Harrigarriena izan daiteke, saiatu ginela, ia pelikula guztia dago kanpoaldean rodatuta, eta lehenengo zatiak grabatu duen pixat mendi berde horietan, eta gero pelikularen bigarren zatia dago udazkenean grabatuta, pixat mundu mitologiko horren okasoaren islada horretan, eta gutxinaka baten gara gero sartzen kobazulotan, da ilutasunean, eta hori. Eta pelikularen esan daiteke, eguneko irurogeta marra esterioreak dira eta gero interioreak kobazulotan. Ez zigun euririk egin, zigun sekulako euraldia egin zigun rodaje guztian, justo interioretara sartu ginen arte. Horra ziren sekulako zaparra da, eta nire beti diotori Mari jainkoseari zor diogula berako dizuela pelikula ateratzen. Bat aukeratu dizu, zin aukeratu dizu. Errementarik edo irati? Irati. Errementarik egukizun bere garaia, eta iratirekin gabitzen. Historia aldetik, argazki aldetik, irudi aldetik, aktore aldetik gara iratik? Ni ikasten noa, handitzen noa, geroz eta segatzen ez geroz eta gozak hobeago egiten, batean, ez? Niretzako
irati 3 aldiz handiagoa da, 3 aldiz konplexuagoa, 3 aldiz sakonagoa ere, eta bueno, hau da nire oraingo pelikula, beraz, horrein nire hobeatik. Eta pelikula hondatik, pero lego produzioko handi batetik, zein da egiten duzun esperientzia zen? Igual, kasu honetan naturarekin hainbeste lan egin dugun, saiatu nahi izaten ahalik eta organiko planifikatzerako orduan. Errementarin hor genbiltzan errementari ilun horretan, ez da ipuin txikia zen, klaustrofobikoa eta barrokoa ez. Eta nik beti marraztitut historikoarrak, oso argi daukat nola grabatu nahi dudan plano bakoitza. Baina iratin saiatu nahi izaten pixkat organikoa. Banukan historiko guztia marraztuta, baina pixkat utzi naiz inspiratzen leku naturaletara ailegatzerakoan, nondik datorren argia, pixkat politakoa da, ireki dezagun pixkatxo bat arnaztu dezagun, ez? Eta kasu horretan eko naiz eta pelikula igualdiz handiago izan, eko naiz igualdiz lasaiago, baina ez dakita esperientzian edo, baina ere puntu organiko horrek nik uste pelikulari bere askatasun bat eta aire bat eman dio. Eskerrik asko. Altxor guzien zaindari. Orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespritsua erakusten hau dute, beraz, bide blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat. Eta ez paliman dugu erantzunik, edo urgunago joanen gira, eta jarriteriakin prest girela orain. Beharrezkoa den guztietan errepikatu behar dugu emakumearen berdintasunaren kausa, demokraziaren kausa dela. Eta emakumeek ezin dutela askatasun osoa izan, ez direla lehen mailako herritarrak beren independentzia ekonomikoarako tresna guztiak ez badituzte. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean. Eta egia da, gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber, nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik, tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egon. Munduari bira eman zion lehen emakumea gizonez mozorratuta egin zuela? Xanbaret, 1740 urteko uztailaren 27an jaio zen. Belarretako emakumea bezala ezaguna. Inoiz, heziketa formalik ez izan arren, beronek botanik arloan ezagutza ikaragarriak eskuratu zituen. Burgurian jaio zen, familia oso behartzu batean. Inork ez daki nola ikasi zuen idazten eta irakurtzen. 1760 eta 1764 bitartean, Xan, Philibert Commerson naturalistaren etxean erizain eta etxezain lanetan izan zen. Litekeena da, Commersonek berak erakutsi izana. Emakume honen abentura
1776 urtean hasi zen. Eta esan bezala, Commersonen erizain eta etxezaina izandakoa zen. Commerson korte frantsesetako botaniko ofiziala izendatu zutenean, Parisera joan ziren elkarrekin. Honi, Frantziarko koroak espedizio bat egiteko agindu zion. Commersonek eskatua zuen laguntzaile bat beharko zuela espediziorako eta horaz izen beraien plana. Garai horietan, pentsa ezina zen emakume bat horrelako espedizio batean murgiltzea. Orduan, beraien plana abian jarri zuten. Sanden izena sonegatik aldatu eta gizonez gozorratuko zen. Susmorik txikiena ere espisteko portu banatan ontziratu ziren. Eta horrela hasi zuten 1776an munduari bira emango zuen lehen Frantziar espedizioa. Commersonek laguntzaile gisa eraman zuen San Baret gaztea. Bien artean ordura arte inoiz egin zen bilduma naturalistarik handiena osatzeko asmoz. Espedizioan zehar, Commersonek hainka zauritu zuen eta nahiko ezinduta zebilen. Horregatik, batez ere, Bareten esku gelditu ziren bilaketa lanak. 1778ko apirilean Tahiti topatu zuten, frantsesentzat ez ezaguna. Baretek, oinak lehorrean jarri orduko inguratu zuten gizon tahitiarrek, emakumea da, oihukatu zioten. Nonbait, zenbaitek, bazuten errezeloa lehenagotik. Bazen denbora bat zurrumurrua zebilela Baret emakumea zela. Haren gorpuzkerak, ahotstonuak, masail bizargabeak eta besteen aurrean inoiz arroparik ez aldatzeak eta eginkaririk ez egiteak piztu zituen susmoak. Tahitin gertatutakoaren ondoren, Baretek aitortu zion kapitainari emakumea zela. Eta esan zion, Commerson maizuare beste guztiak bezala engainatu zuela. Gizonez jantzita. Izan ere, legez, debekatuta zegoen emakumeak itsasontzietan sartzea. Eta zigorrak zeuden hori baimentzen zutenentzat. Horregatik egin zuten elkar ez ezagutzaren itzura. Kapitainak guzti hau jakin zuenean, ez zion karkurik hartu. Hain gogor eta hain fin lan egin zuen emakumeari. Itzunak baino ez zituen harentzat, eta gizon bat balitz bezala lanean jarraitzen utzi zion. Jean Baret, belarretako emakumea. Betidanik aurre iritzien eraginez magia umeentzat dela pentsatu dugu, baina hori ez da horrela izan behar. Odei magoak eskaintzen digun sentsazioak lana publiko guztientzako magia ikuskizuna da. Umoreak eta magiak eramango gaituzte teknologia berriak aztertzera eta zer nolako eragina duten gizartean ikustera. Odei magoan igandik atatzen pertsonaia da, egitan, ez da oso desberdina, baina bai gauzatxo batzu ditut eta batzuk, eta eszenatok ere egotzen da pertsonai hori da, eta askotan, nire bizitzari zentzu ematen dion, ezta? Txikitatik mago izan nahi dezunean, azkenean, orain izatea, lortu eta politia da, hori da, zentzu ematen dion pertsonaia. Ni 6 urterekin hasi nintzen, eta justu bertan, YouTube hasten ari zen, orain dela gutxi egiten dez, YouTube, orain ja eguneroko gozo bezala dakau, baina hor hasten ari zen, eta lehenengo trukoak agertzen ziren, truko revelado eta holako, orduan, ni hor hasi nintzen pixkat gauzak ikusten. Gegia da ni oso lotxatia nintzala, orduan ez duen inoiz aurrera pausu bat ematen, eta geroxiagoia amak esan zidan behin, guazen mago batekin zeitea, emanaldi batea juten geha, ikusten dugu, eta bukatzean, beragana hurbiltzen geha. Eta hola egin nun, eta politia izan zen azkenean, aholkutxoren bat emate izu, gero beste mago batekin zeinte izu, beste aholku bat, azkenean aholkuen bildu maitea izu, eta bukatzean gauza aprobetxagarriak daude, eta horrela izan zen pixkat benetako hasiera. Nik uste, bizitza humorerik gabe zentzurik ez dakala, eta nire kasuan behintzat nire magiak ere zentzurik ez dakala. Sorpresa da azkenen magiaren ezaugarri bereziena, ezta? Baina sorpresa barrearekin nahasten dugunean oso konbinaketa politia gelditzen da. Eta azkenen hori saiatzen geha eskaintzen. Deskonexio totala, ez bakarrik sorpresagatik, baita humoregatik eta sortzen diren egoera bereziengatik, ezta? Bai. Sentsazio desberdinak sentituko dituzte ikuslek, ez bakarrik sorpresa, baita unkitasunerako momentuak egongo dira, deneta egongo da hortxe. Orduan, horra laburbildu nahi genuen, baina gaina ikuskizunak badaka sorpresa pixka teknologiari buruz egingo dugu, eta nola teknologiak gure bizitzan, zelako eragina dakan, ona eta txarra, iritzirik eman gabe, publikoa da iritziak emango duen emanaldia bukatzean,
baina horrek ere sentsazio desberdinak sortuko ditu publikoarengan. Eta azkenen egitan tituluak izenburuak horri egiten dio referentzia, baina antzokitik atera arte ez dakizu oso ondo zergaitik, ez da referentzia hori. Hoi da azkenin magiaren ezaugarri politienetariko bat, behintzat gure ikuskizunetan bai, haur kuadrilla batek asko disfrutatuko du, 5 urtetik gora, 4 urtetik gora, baina heldu kuadrilla bat aurrik gabe ere oso ongi pasa dezake. Sentsazio ikuskizuna oso estenaratze bisuala daka, ideia oso originalak publikoak aurretik ez ikusitakoak, erritmo oso altua, orduan ez da hori ikuskizuna bakarrik, askotan magiak klitxe hori daka, ez da? Baina, bueno, magoen helburua da hori apurtzea ere eta horretan gabiltza pixkanaka, beraz, bai, edozein ikuskizun, edozein magia ikuskizun, gurasoi ere ikustea gonbidatzen zaie beti, ez eta, bueno, askotan, ez dira etortzen ez da, baina pixkanaka. Nik usteet behintzat kalitate altuko eskaintza asko daudela, asko. Konpainia profesional ikaragarriak daude bere lanak euskaraz eskaintza dituztenak, eta nik uste zorte handia dakagula, zeren benetan produktu, benetan politia dakagu hemen eskaintzeko. Nire kasuan, beti da nik euskaritza itea, txikitan nik ikastolan ikasi nun, orduan ezinezkoa zen euskaraz ez aritzia, gaztelaniaz egiten dugu lan baita ere, baino egia da, zure herriko hizkuntzan magia egin alizatia eta zure artea edo hain gustuko dakazun arte hori zure hizkuntzan partekatu alizatia, politia dela eta azkenin, bultzada pixka da, ez da, jendea da dator eta askotan etortzea gurasuk ere euskaraz egiten ez dutenak, gura seme alabakin, eta, politia da ez da baita nola, euskaldunak agian izan ez diren guraso hauei, nola euskara iristen zaie baita, gainera modu oso praktikoan, oso bisualean, oso errasian, orduan, azkenin ere probetxagarria da, ni bintzat hori usteet. Zatozte, osea, kalian, beroa egiten dudan, ezagitxe, beti hortxe gabiltzazta, eguraldia da gure erronka, eguraldia eta futbola. Gaur futbola dago, erreala dago, Donostian gaude eman egiten ez da publiko etorriko, gutxego etorrikoa. Disfrutatzen antzokira etortzea eta askotan ere familia guraso antzokira etortzen dira, baino ja, segun zeadinetan, 10, 11, 12 urtetan ja antzokitik desagertzen dira, helduek askotan ez dira etortzen esan da, magia eta holako ikustea, behintzat aukera ematia eta ikusiko dute nola hortxe mundu zabala irekiko da disfrutatzeko, eta behintzat gure ikuskizunetan promesten dugu ondo pasako dutela eta denbora inbertitua izango da. Gurutzak eta galdu da, galdu haiz, hautsi daun fora. Berandu da igual eskerrak emateko, baina egoera hartan, amets txarra hartan harrapatuta geunden presoen egoera aipatzearen kanpoan ez da. Teia gorrion magrisak itxilean laztantzen. Bideoklipeko kantua Ia deitzen da. Emadan diskoan kaleratu nuen Junko kantuaren bertsio zaratatxu eta euskaratua da. Eta oraingoan nirekin batera aritu dira gitarran Pascal Irigoyen, gitarran ere bai Mono Irazi eta baterian Rotaldeko Uso, beraz ea gustoko duzuen eta badakizue bizi musika saioari ez utxiki.
Agur!